Gaurkoan Gorlan ez du inorrek irabazten, baina ia zure lehenengo garaipena dela, esan dezakegu, garaipen gutxi dituzulako, eta hemen irabaztea zerbait berezia da. Bai, hori esaten duzuna, lehenengo garaipena eta gainera hemen Gorla oso pozik, eta gainera hori, ja esan dion bezala, hau, lasterketa hau eta garaipen hau, nire arrebari ematen diot. Nola junda egunaz, hemen orain eguzkipean gaude, baina benetan eguraldi gogorra izan dezuela eta hotza ere presente izan dugu. Bai, bueno, ja dakigu non bizi garen, ez da ezer desberdina, gauri euria, hotza eta, baina bueno, ondo ematen zaitegun hauek eta sensazio onak ikusi naiz eta hori. Esan eta diguzu, Elgeta iaia goran jo dezula, alde dezula, nolakoak izan dira kilometro horiek, ze Gorlak beti beldurra ematen du, baina gaurko ibilbideak hainbeste mendatekin gonbitea ematen zuen urrutiko eraso batzuk probatzeko. Bai, ikusi duen Gorlako lehenengo jaitsieran, ikusi du jendean nahiko beldurrekin etortzen zela, eta bueno, ikusi dut hori, saiatu dut falta zenean 1 metro, atakatu dut, eta gero hori, jaitsieran joan gara ni galdoz eta beste batekin. Eta bueno, pues, momentu horretan ikusi esan du nora joaten naiz bakarrik, baina bueno, hartu dut metro batzuk, eta ja, pues hori, kronoeskalada bat. Kronoeskalada bat, baina atzetik seguro zetutuko zenuela tropelaren joa. Bai, pues hori, beldurrakin, etortzen ziren, ez ziren etortzen, baina bueno, ja falta zenean 2 kilometro, sensazio honakin segitzen nuen eta hori, goraino. Zorionak. Mi esker.